Zer moduz ongi etorri Teknopataren txokora, ni Jose naiz eta gaur Winbot erakutsiko dizuet, leihoak garbitzeko errobota. Gaur egingo duguna gailua kutxatik ateratzea da, izan ere erabiltzen hasi aurretik prestatu beharra dago eta gaur ez dit astirik emango, baina kutxa zabaltzeko irrikitan dago, eta beraz, ikusiko dugu unboxing edo dietako bat egin dugu, bai? Ikusi alegia zer dagoen kutxaren barruan. Kutxa, unboxingen kutxa dotorea da, nik ikusten duzuenez, ez da oso handia, nire eskuak ez dira oso handia, eta, nahiko kutxa minimalista dela esan daiteke, Applek eta alakoek moda jarri duten estilokoa, nire harridurarako zer guztiak, rotulazio guztia eta gazteleraz dago, ez dago ingelesez, espero nuen moduan. Eta, kutxak beraz ez dauka aparteko zer, rotore zamarra dela, polit zamarra dela, kutxa bera, eta txikia dela, nik askoz beha handiagoa espero nuen. Guztiz. Kutxaz ez da nasko kontatzen. Ia da. Baina bat. Aldeatiz. Kutxaren barruan, bitiziko kutxa bat. Instrukzioak, garbitzeko zapitxo bat. Urrutiko agintea eta urrutiko aginterako pilak. Kablea, ez daukat oso ziur segurtasunekoa da nala ez argindarra ematen du. Kablea, alimentadorea, txoketako beste kablea, segurtasuneko gailu bat, bentuza bat edo izango da, kehatxarritua kanpoko kristaletara lotzeko, ez jausteko. Derrigorra dela erabiltzea kanpoko kristaletan garbiketa egiteko. Hauek izango dira kristalak garbitzeko zapiak eurak, bi handi eta bi txiki. Eta kristalak garbitzeko, produktua, likidoa. Hori lehenengo pisuan, eta bigarrenean, eta bigarrenean berriz, segurtasuneko kable bat gailuari eusteko, bestea beraz argindarrakoa zen. Eta, aparailua bera. Errobota bera, hau da, ikusten dozuenez ez da oso handia, esku baten zabalerakoa edo, karratua da, eta ez borrobia, rumbak eta horiek bezala. Eta egia zen ez dauka botoi askorik eta mizteri askorik, goiko partean eusteko saliente bat, hemen piztu eta matatzeko balio daben botoia, argindarraren kablea, argindarrera konektatuta funtzionatzen du, nahiz eta barruan bateria bat daukan, baina bateria horren funtzioa da segurtasuneko bateria hori aktibatzen da baldin eta argindarra joaten bada, eta bateria horrek elikatzen du errobotak barruan daukan bentosa, kristaletik ez jausteko batean argindarri gabe geratzen bagara hori. Alde honetatik, pizteko botoia, eta bueltan ematen badiogu, hemen ikusten duzue martxan jartzeko botoia, play eta pause ikurra bituena, hau da urrutiko aginterako sektorea edo, eta hemen dauka zer moduko bat, eraztun moduko bat, honetatik tira egin dira
behin kristala garbitzen bukatu dugunean, bentosak airea bota eta errogota kristaletik despegatu alizateko, kendu alizateko. Betu aldetik bitxia da egia esan, erromba baten antza badu zati batzuetan, hauek dira bi bentosa nagusiak, hauek pegatzen dira kristalera eta eusten diote trasteari. Gero, atzeko partean eta aurrekoan baditu bi leku kristalak garbitzeko zapiak bertan ipintzeko, hemen dauka beste argailu edo beste rezeptore bat urrutiko agintaren aginduak jaso alizateko, eta gero ikusten baduzu, gurpilak izan beharrean ditu bi oruga moduko bi, kristalean gora eta bera mugitzeko. Eta, basikamente, hau da, instrukzioetan begiratzen ibili naiz, eta kontua da, erabiltzen hasi aurretik barruko bateria kargatu behar dela segurtasunez, eta orduan hori zein dut, kargatzen jarriko dut, eta, bihar edo asteburuan egin dugu kargatzen jartzeko, batetik daukagu bota berak daukan kablea, beste daukagu alimentazio iturriak daukana, eta lehenengo eta ginen barrana da bi hauek ondo lotu.